Normalean historia egiten da dokumentu idatzizko dokumentuekin, adibidez hemen daukagu Gasteizko forua, Gasteizko foruaren kopia bat, eta gero gu hemendik ateratzen dugun informazioa osatzen dugu aztarna materialekin. Orduan, kasu batzutan azalera handiko induzketak egiten ditugu eta erreminta handiak erabiltzen ditugu, eta beste kasu batzutan da sondeoak edo trintxera txikiak egiten ditugu, eta beste motako erremintak erabiltzen ditugu, adibidez labana edo pintzelak, edo horiek ohikoenak direna. Eta gero, material guztia, ba, normalean marraztu edo argazkiak atera egin behar dira, eta inventariatu eta klasifikatu. Eta behin hori eginda, ja interpretazioekin hasten gara. Eta hemen ekarri ditugun materialen artean, ohikoenak izaten dira zeramikak, hemen ekarri ditugu zeramika puska batzuk, baina adibidez vitrinan ikusi ditzazkezue nolakoak diren ja behin berreginda. Eta zeramika ikertzen, ba, gauza desberdinak jakin ditzazkegu, adibidez nondik hartzen zituzten materialak zeramika, nondik hartzen zuten buztina zeramika egiteko, eta horrekin ikertu ditzazkegu artisauen mugimenduak, jakin dezakegu nola sukaldatzen zuten, ze garai desberdinetan, ba, tresna desberdinak erabiltzen dituzte sukaldatzeko, zeramika erabilgarria da baita ere datatzeko, ze formak denboran zehar aldatzen dira. Adibidez, hemen ditugunak, denak dira oiak, deitzen dizkigunak, hauek dira janari kantitate txikiak sukaldatzeko kontenidoreak, fauna animaliak, osea, fauna zurrak ere oso ohikoak dira, hemen ekarri dugu bueno, pixka bat ikusteko garezurrak. Hau izango litzateke orein batena, hau izango litzateke ahuntz batena, eta hau txakur batena da. Eta, bueno, adibidez, animalien hortzek ematen digut informazioa bere elikadurari buruz. Konparatu dezakegu oreinaren hortzak eta txakurraren hortzak, eta ikusiko duzue oreinak hortz lauak dituela, eta aldiz txakurrak puntan dituela hortzak. Hau da, oreina bakarrik landareak jaten ditulako, eta txakurra bakarnik boroa da, jaten duelako.